Atzaldeon eta ongietorri Astrapala podcasteko 14. saiora. Gaurkoan Iker Barandiaran arrasatearra dauko gurekin eta beste kontu batzun artean musika eta kulturan inguruan ibiliko gaberbetan. Ongietorri, Iker. Eskerrik asko, ona etortziarran. Saioak inazteko aurkeztu igual pixka zure burua, Iker. Aurkeztea nire burua. Bueno, Mondrauetarra naz, naiz da azkenengo urtitan Atxabaltan bizina zen, baina lo itxendok Atxabaltan eta horre gauzo, batez bizimoduan Mondrauen. Eta, bueno, musika saliana, zuk esan duzuen moduen, kasetaritza ikasi nauen, eta nire Twitter kontuen jartzeoten moduen kasetari zena beti mantentzen da, bestitzatuan jartzen du, baina, bueno, beti lokutor, asko gustajata. Eta, bueno, niko saltzeruan az, azkenengo urtietan, eta bastante lotuta egonaz agakori, aspalditxik, eta bain agakonez, baina, bueno, jarraitzen dutuan kontzertak eitzen, eta holako gauzatxoak eitzen. Ez dakit aitxanaz, bi ume dauzkot, gazteitzen ja jentiek esautzen ditu, terremotos die eta askotan etortzen die. Nik esaten dut urrengo libururen bat idatziko banu, ez dakitokoko da, idaztia ero, jarriko neukela tipo jentia jartzen dago nire guraso, eta nik jarriko zet nire semie, laguntziarren, beti etortziarren nirekin leku danetara. Olako bat. Ederto, oin, gure programen beti errepikatzen duen bi galderatxo, zein da maite dozun soinu bat eta zein gorrotozun zarata bat? Maite duten soinu bat. Adibidez, ni bizi nazen lekuan Atxabaltan, ez tengo propaganda Atxabaltan nagoen, baina nire logelak imoten daun mendira. Eta dago guai zelako beti gabetan, hogera joan aurreti zabaltzen do lehioa, goten azur begira, buru bat erentzuten, ez da isia esen entzuten da lasaitxasun bat itzela. Eta gero asko guztagatan beste soinu bada, nire umiak ikuste ditxudanin jolasten eta barrezka, baina tranquil. Zeri terremoto batzu, da betzan entzut ditxudanin barrezka eta interaktuetan eurekin, asko posten dut soinu hori. Hori da guztagatan soinu bat. Eta gero zarata gorroto dutena. Bai. Gorroto duten zarata bada, adibidez makinak, lanien nahiz ez ditxudan askotan ikusten, baina bakit hor dauzela, makinak gure basuak eta gure mendiziak ondatzen, ez? Bai HT eta bai olako infrastruktura asko. Holan bapatien. Bai, bueno. Eta aurreratu zarei pixkat, ze justo urrengo galdera zaukogun zure Twitterreko deskripzioan kasetari zena betirako eida jarritxa dukotu. Esango zeuke profesionalki edo karrera hori ikasi izenak zure bizitza beste esparru batzuk baldintzatu dauela holan egunerokotasunean ero, esango zeuke kasetaritza... Baldintzatu, aberaztu, guruz esan horrek... Bai, abertze eragin dozu lotura euki dauen. Bale, ez dakit erantzun galdera hori da, nik botako otra erantzun bat. Nik adibidez, beti dani guztatu jata asko idaztia, irakurtzia, beti danik, kometatik debora bitxen itxun zeuzen komiki danak, bai, eta asko irakurtzen dagoen. Eta idaztia beti guztatu izan jata. Eta bukatu nagoen ninko, etorra gauzok, enak izin oso ondo zer ikasi, bilintzen gauza batzu pentsetan, orduen niko kinkisa nintzen, ero niko ganberreio, eta gurosok eze benguran ikanpora joetia, orduen ibilintzen lehenengo oinat, inik ezten kontabilidadia terako gauza, tituluan dau, eta gero ja oso argi eukin nagoen kasetaritza gure nonik eziolako batean etorri jatan, ez? Gainera goratzen dut, Arraste Presen idazten nagoela iritzi artikuluak, eta Iñaki Mendiguren uste dut ditzen dala Harry Potter itzuli dauena dadabuno tipo bat olan, horrek ezagoztan, zuk idatzi dozu hau, jarraitzu idazten. Jesus, Jesus ez du erabiltzen termino religiosoik. Tanto kampainatxo bat ez irabiltzeko termino religiosoik. Bintzat espasa sinez duna, eta hola, ez ez da, enpresa pribatu bada Elisa, katolikoa, eta mira, nik errespetatzen du jentia sinistia, baina hizkuntzan, genero moduen, joan bigara, ez, apur bat, gauzak entzen. Bueno, andrepetiko letilla, ez horra bueltauta, jo nintzen Bilbora, Leioara ikastera, eta Bilboko urtiak, naiz da Leioan ikasi, Bilbo bizikinean, eta ez duek kontaz, ez duek ikaslea esaten da, zer dan, maizen zen urte oso onak. Eta ordutik enaz gelitxo idazten, naiz eta azkenengo urtietan lan itxeduten komunikazio agentzia baten, eta igual ez da kasetaritza gauza gehiago die, horregaitzik erabaki nagoen Twitteren hori mantentzia, zen ikuste dut nire zena dala kasetarizetia. Naiz eta kasetarize dauken izen txarra, dauen karroñero mordo bat, dau gauza mordo, baina nik uste kasetaritza berez gauza oso politxa dela. Jasotzia gauzak eta zabaltzia, ez? Kanal desberdinetan, baina, bueno, jentia igaixak helaraztia. Ez dakit erantzun duten zure galdera, baina... Perfecto, bai. Eta bestalde, talen pixkat aipatu duzun moruan, musikan aditua zarela bezan lehike, ero, salia behintzat,
Betian izen trau izen zare esparra honetan? Ero poliki deskurriruten joan zare mundotxo bat izen da? Musikan mundua? Bale, musika mundua. Nigoratzen az gaztetxe aurretik, segako aurretik pasamen bizitza, bai, pasodien bila urte. Ni nintzen, esan nik nire trajektoriala musikala, tipiko arrasaten punka eta, rip eta ertzainak eta hola, talde horrek, kortatu eta. Eta gero nire lagun bat, Grik, bera ondo bizida, bere arreba bat inglesiko irakaslea da, ez dut esango bere izen da bizena, baina berdin da. Zimen zan orduen, eta orduen ekartzen zotzen Londresetik diskuak. Eta orduen punk eta hoi diskuak entzuten genitxun, ez? Ez dut ekin inoiz estetika skinhead, sorionez, baina orduen entzuten gen musika askolakoa. Eta derrepente hasi gen entzuten jarkorea. Jarkorea, ez da? Jarkorea oso irekixa da, baina Jingo Elon, Txistigeito, ez dut talde batzeko lan ordukoak. Eta saletu ginen asko, eta orduen jarkorean bitxartez, jarkoreak badauka konotazio bat, punkak igual hainbeste ez dauen euki, igual badauko, dala geixa oso horizontala da. Eta orduen esan truke mordo bat, fanzin mordo bat, aldatzen ginen gauzak, idazten zinen jente askoi, eta horren musikan asko saletu nintzen, horrekin, batez be. Eta gero nik usain gober, zelan sartu nintzen agakon, ozenan hasi nintzen gaztetxe munduen, baina horbe baina musikakin lotura handi xeukido, eta ni arduratu nintzen. 81 erditxikero, 2000 urtera arte, kontzertuak antolatzen deko gaztetxen. Eta gero oso musika zari zen, ikusten genitxun 5 kontzertu hastien. Bai, eta ondion ikusten txut asko guztak, eta nire asko aportando esta musikak. Eta ze estilo, hasi nintzen punk eta hola, gero hardcore, gero urte askotan ez dakit rollo rock and roll, punk rock, baina punk rock oso gitarrero entzuten ginen, post-hardcorea bebai, gero popa bebai, post-rocka, estilo asko entzuten ditut. Eta gero bebai, urte askotan idatzio prentzan, musikai buruz, eginen, egunkarian, izten dituzten perikotan, berrian, fanzin desberdinetan, webetan, eta gero argian idazten dut, idazten dagoen astero. Eta idazten dut, hien behin da beti da Euskal Herriko musika taldeak, berdin base estilo. A tope. Bada, zeletasun asko betetzen dozta musika. Eta, ja ikusi dugu bilduma berezi batzuk beba dituzula, bai liburuak, kamisetak, fanziniak, maketak eta danetik. Lehen aipatutako kazetari zena edo izen zan bilduma horrek astera eruen zintxuena, historia kontetako beste modu bat ero izen da. Izen zan kurioso kamisetena, ze neuk dauzkot batez be ama bizitan etxien ez da gauza mordo bat. Igual, bado jentia arrasaten daukon ani baino gehiago, sautzen ditut. Ez naz bilduma salia, baina, azkenien sabiz eta guzta jatzu, hartzen dituzu, gorretze dituzu, eroste dituzu, ez da, Eta gero, adibidez, prentza rekorte asko eta badauzko, zen ikustu gauza jasoen bidiela, ez? Prentza esan, ez zauen webik, ez ez, zan, internetik. Horren gauzatxo asko daukot. Eta pasau zan, ikaitxan haukon betik, nire bizin nintzen beste etxe batzutan, da beti zatu zuen, hemen daukazu gauza mordo bat, hau dan eroin zehos, eronekin, ber zer. Eta justo indala 2 urte, ondien ez 2 urte laster, haitxe hil zan. Eta orduen haitxe hil zan nien, ni benengoen apur bat, bizitzako etapa bat apur bat desberdina, nengoen apur bat, zeo zerren biherrien, apur bat, pentsakorre, apur bat. Eta esan nahan, behingoa gauza bat. Entretenioko nazni, eta de paso ingotzea da haitxe omen aditxo bat. Eta esan, okurio jaten ez dakizelan, konta misetak, dalak ero kamitails, ipuña kamisetenak, eta okure jaten egunero kamisetatetara, publiketia, eta testu bat. Da kamiseta horrek danak, izen diuztu danak, kenduta bat, erobi, musikakin lotuta eta arrasatekin lotuta. Eta izen zan politxa, ziren zan egunero. Esan, ez dagoeta inbeste. Eta zen nintzen aztien bitxan, eta gero ez da izen bat publiko nitxun, mordo bat, baina noiz behin kateraten ditxun. Zen zan gauza politxa, jentik guztau jakon. Batez be guztau jakon, bizi izan zebenak, jozatik, ama, egisa da, defkondo egon zan ez tekin noiz, eta talo, eta beste batzu, egon zan hau, ez? Eta, abraz garrezi izan zan. Inoiztien pare bat entrevista Euskal Irratian, eta, eta jarraitzen dago martxan bilduma horrek. Hau da, gaur egun nostalgia txori dauko gomoruen, jarraitzen dozu biltzen gero zure seme-alabek, gero nostalgia txori eukitzeko. Nik esaten dut ez nazela bilduma salia, ez naz bilduma gile bat, baina, gaur ez dakit, Lie Detectorsen disko hartu dut, hor daukot, eta kamisetak ez hau zen iguren nagoenak, eta genitzen azetxo itxen beste batzuk eitxeko. Ez da bilduma rollo bat, baina bai da, adibidez, laguntzia taldi apur bat, 10 euro, CD bat, eta, gauza politxa dit, eukitze ditut. Zakit, ez nazko zaitan bilduma gile, baina bai uste hona zela pertsona bat bizi izan da naia apurtxo bat, nire biziko naz, eta etxien asko ez gara egon, eta gero, memorixia apur bat badaukatela, jentik zoazte memorixia hona daukatela. Eta gauza horrek importantia da jasotzia, gero, bestatu jakin deixen egan dela, ez? Ez da gine semie gero kaso ingotzen, aunque gaur, soinu probatan egon da Markel, da esan dozta gero zinzan egon,
egon, oso aforo mugatu gauken da dana, ez hasta aita txartuko eta gero single bat, ero diskon bat, bai. Da gero saltzen hartu dut, gero jarri dikotzat. Osa, hori oso positiba da. Ze ona. Onartu jarra dau, esfortza ondisa suposatzen da bien lanek, errekonozimendua jasotiak askotan ez, lan zama horrek merez izan dagoela ero, sentiarazten lagundu alduzkula. Eta urte askotako lana izan diek, zela baitz jaso dozu herrixan edo inguruan partetik errekonozimendutxo hori, ero gerturatu gatu inoiz norbait, zerbait esaten, ero? Segatik, ez duzu kamisetenagatik, o beste? Bai, azkenean ez, esan duzu lehen egunero igotiak, lantxo bat, eta hori, herrixan partetik, o inkluso herritxikanpo norbaitzen gandik, ero? Bai, egizia esan, gaur egun jentia Instagramen eta horako sarietan, Twitter da, trasnochaos o trasnochadas, puretas eta kulturetas, mi hor nau komodo, ez, momentuz. Eta ez da, igual, interaktuetan dugu jentia, baina kanpetez be sartzeko, iraintzeko, eta ez da izen nasako, baina batzuk esan dozti, eta ni eltzen bajatolako bila posin nau. Jentik ez hozta ze ondo, eta igual ermuako jentiak, ero beste liku batzako, posten da, eta kalien igual esan dozti, ez? Ze ondo, ze onna, tal, zentzuetan bai da oso posik. Jentiako lan gure badau, bai. Bueno, eta bilduma haue hori musikan oinarritzen da berez, baina memorisabe aipatu dozu ez, memorisabe hona dukotzula, eta memoria ariketa bat bada azken finean. Urte askotan azpimarragarriak izan dien talde eta anekdotak batu dituzu, eta hori holan izan da ze gaienduko zinun duela urte batzutako arrasateko musikan panoramatik edo, ez dakit anekdotaren bat, eta gaur egungotik ez, zelan ikusten dozu aldia? Aldatu da, nire esan dozu, anekdotak ero. Ni beti esaten dut, ni atzo bekomentan nagoen ez tegize lagunekin, kuriosua da, gure denpora, mogize badan denpora, baina gure lehenko denporan, ez zagoen YouTubek. Eta hori oso deigarri xamentzak gata, seguko orduan zan, igual, dandoan jendau talde bat holandesa, eta batek esan dago dela ez tegiziren antzekoa, eta jo nitxe ginen. Claro, eta jote ginen, eta kizongo guakin da mobilote ginen asko. Eka, ez zagoen YouTubeik, hori da, beste ez dakit oso desberdina da. Gaur egun erosin ikizatutu dau, asmatu bio talde bat, Arimak. Eta zer da, eta, behiratzen dozu interneten, eta badakizuia, eta igual jentia ez da horren beste mobiluten, ez? Gainera, hori da nahi pitxa. Eta gitori anekdota berezisa da, eta gero gure denporan, ez galdera horti duen, ez nazuk ez aidazu, baina korretan az, kontzertak itxin genitxu nien bigarren gaztetxien, ospitxal zaharrian. Claro, igual entzesan karta bat Alemaniatik, eta gatalde bat, gure jo, eta igual disko bat entzesan, eta argazki bat, eta, esan oso holan, pasau izan da talderen bat etorri esperez gino nien, konfusioagatik, Gana esan oso holan, baina, funtziono liken, ero mobilik ez geuken. Suena abuelo cebolleta, baina holan zan, mobilik ez geuken, eta, funtzionetan ginen telefono fijoekin, eta inean zin gauza asko, teknologia barik behin aldeiela. Eta gero, nik esatutena batetik, hori ustut esan dagoela beste entrevista baten goienan, ero, gaur egun, ikusten ditu taldeak, dizketxiak eta ez dauk pixurik. Lehen dizketxiak, ez esango onerako txarrerako, baina referentzia batzu basaukatzun, esan osenkin ez dakize talde, tal. Oin daudana, da como la selva, baina jarraitzen da begoten gauza mordo bat, eta gauza pandemiakin, txarraz desberdin. Baina kriston eskintza dau, eta batzuk askotan ez dozta, laroiko amarkada, bizire egun bakoitzak bere garaixa. Ez beti behiratu zinka atzera, baina garaitan adiosa beratzak, eta musikalki bai. Eta lehen apur bat aipatuzu ez, igoten zinun hasiera baten bentsat argazki horrek zila, ero arrasatei, ero hori punk rock estilo horrei lotutakoak. Baina dana dela, aukeraketa hori zezan, pixkat, zure guztuek influiru itxen zabien aukeraketa horretan, igual modu neutro baten aukeratutako taldiak. Uste neutroa ez dagoela ez, objetiboa ez dagoela ez da dagoelan subjetibo. Baina punkrokaz gain, zauzen gauza behiza, blusa bezartu nahuen, da neu gorriak eta xorfioz, olako gauza. Zan anarkikoa, oso anarkikoa. Zan biratzen hon kamisetak eta etortze gatan anekdota bat kamisetatik usteako, ez da, honi buruz idatzi dira. Eta igual segitzen nintzen ez estilo berdinekoak jarraian, baina zan apur bat lan irekixea. Alabe, geixena izango zan punka, jarkorea, nolako gauzak itxingen dutzelako, Baina dana zauzen lotuta arrasatekin. Izen bizan talderen bat, musika talde bat, arrasaten pasautakoa, arrasatek egondakoa. Igual gaztetxeetan, ero egon lanza Mano Negra moduen, Mano Negra, ez honi txekatzu aspaliko talde bat, ez Manu Txaon taldea. Aspaldikoa, hori egon zan kirolde gixen, 80, ero 80 ez dizortan, nien nintzen egon, nire kamiseta badaukot. Eta, bai, ez da, jentia izkero, Mano Negra egon zan hemen, ez niko, eta esan oso anartikoa, esan kronologia bat denporena, esan segun gogoak, bai.
Eta, bueno, ja ipatu duzu ez, igual Twitter dela zure erososa zen sare soziala edo, baina zehose gaitxik izen zan bereziki Twitter eta ze esaten da, ez? Badau mugimendu hori, esan duzu, kulturetak eta hori, baina bai izaten da, ez dala igual sare sozialik toksikoena, eta... Ez dala, badala esaten da, ez? Twitter dala igual txarrena ataraten dagoena, o ez dakit zegatik Twitter, zela bizi dozu Twitter, edo ze izen zan. Berez ni lan kontuan gatik, ni sare sozialen niko aparte egonaz, WhatsApp badaukot, eta kostau jatan, azken nien konbentziru zoztien, da sartu nintzen, da, bueno, eta sare soziala Facebook ez dut, bueno, gero eukidot lanagatik, baina ez nauzkon, eta lanin ez nauzkon komunikazio jentzaten aditzen dut. Ez nauzkon, sare sozialetan egon bizate, eta horatzen az Facebook, nik esan dutzen, bueno, Twitter aukeratuko, pentsagatan Facebook, pentsagatan moi kotilleo beste ibarik. Nahiz da mundu guztia dauen, da jente guztia dauela. Behin Italian horatzen Roman, aspaldi, oindala urte batzuk, nagoen italiano hainbatekin, eta nire orduko bikotiakin, eta ez hostan tipo batek, ez daukazu Facebook, benetan, eta maidana como, a ver, honek ez dauka Facebook, zorionak, ze da. Baina, bueno, ez nazi zen bapesalia, eta ez dakiz entzi Twitter pentsau eta Facebook, baino, bizitatik aukeratzekotan txukun haua. Eta, bueno, guztetan jaten, hasi biltzen asko, baina bai, eta hau etorri zanien nire ideia, esan nahan, ez dut Instagram kontu bat zabaldu bia gaino horregatik. Twitteren saldo nagoen, eta komodo gotena, ze 80 piku pertsona jarratzen ditut, hor nabil. Gero nire jarritzozte geisha, olako gauzen gatik, baina, bai. Eta jente esak esagazta, Instagramen funtzionoko leukela hobeto kamisetena. Ze iru gixadi. Ja. Bueno, ez dako inungo helbururik de zebez, dutan ni gustora gotia, Ederto. Oin, alabe Twitter esan dozu, eta Twitterren pandemian pare bat hashtag sortu ditute bai, barrixak, bat kontzertok egiten zirenean, eta nire ideia da, ez ditut sartzen ez, joaten azen kontzertuanak, ez? Emoten da nabila fardando gainera, ez? Gainera eukidot aukera joeteko kontzertu askotara pandemian bebai. Eta da, kontzertu egiten zirenean, esateko behinga, gurpila jarraitzen dau, eta jentik ikusteko baduzela, eta gero ez da Amazon fan hemendik. Zer nik uste Amazonen kontra, bidara benetan kampaina zerixo. Bai, danok nik ez dut erosten Amazonen inoiz, baina jente isaganak erosten da Amazonen, eta Amazone poliki ondoratu bidau beste negozio danak. Da, mira, nire ustez bida kampaina bat, horren kontra. Hortxe geratzen da hori be. Esan lehike gure eta indogoela itzordu hau, zurekin aztontan, izenbe kulturrekimenak, hoxe, gaur bertan buelta da Arrasateko gaztetxera. Zelan bizi zen duzue eragile moruan, hilabete honetan geldi egotiak, azken finean Arrasate mailan eta baitxa inguruan be arrakasta asko daukon ekimen bada, eta zentzortan ilusioz buelta osari eroslako izan da bueltia. Bai, ilusioz buelta gara, baina kostau jako asko bueltetia, izan da oso luzia, karo, gu bakizu hasi ginen, galdo etxo perspektiba urtienaz, pandemiak indalio bat, baina 10 urte betekin itxun, okeres banabil, ez dakit 10 hasirik ginen, ez dakit, zan lio lan, hasien bar ginen, eta gero etorri zan pandemia, bukatu ginen, ez dakit, beratzi garen 10 zan, nau zio, zetara ginen bideo bat, bideo izango zan, uste bukatu ginen, beratzi garen temporada, ezin izan ginen bukatu, hori da, beratzi garrena, azkenengo tetiar talde izen zan, martxoak 6 ero 5 izen zan, osteguna, eta martxoak 8 beratzi izen zin azkenengo kontzertuak, ja bukatu zan. Geuken hainbat talde potente gainera lotuta, eta danak ez pikutara. Gero injartu ginean, orduen zan 10 azten ginen, eta zan ginen urrian hasiko gara, eta zan Rokula, zan Amorante, zan beste bat ez zotela goratzen noin, eta zan Light Detectors, justo gaur joda benak. Eta orduen hasi ginen ilusio askokin, lehenengo koina konfino ben taldeko batzuk, zebez. Gero beste gixak hasi ginen, eta derrepente ja kendu ben ordote gixak, gero Arrasate zona gorixen egon da denpora asko, eta egizia zen egon gara gube laino baten moduen, Egon gara laino baten moduen, ze kostetak jakun injarrak eta lati esateko pinga, bai. Eta enginen zaiakera batzu, baina hain zaila ikuste zan, eta ziginen plantetan, igual azte burutan izen bida. Ze azte barruena gamarretan imposiblea zan, zazpiretan igual jentik ezagun erantzungo, izen zan esperientzia oso rarua aurrikua, ze jentia nik uste dut ezetorrela batzu bihurragatik, beste batzu pentsena aforo txikisa zan igual deteta gongo bat ez noie, eta orduan egon ginen bueltatzuk emoten jau indala hilabete bat, esan ginen, maiatzen hasiko gara, bai, ala bai. Osa, zibi gara, eta gero juste etorri da aldaketak eta, baina esan dugu ez, guk mantendu dio. Eta egizia zen zentzu hortan oso, egun puro desentrenauta gauzen gauz, osan como, a ber, zen bizan, gauzatzen gaztuta, baina gaurko izen da txute bat, ze jentia zauen superposik, taldia superposik, eta danako zondo funtzien dugu, bai. Bueno, mitxugu hiru, Balizu, mitxugu 3 maiatzien eta gero ingo bekaineko loko ostegunien gauza berezi bat gaztetxetik kanpo.
Ondi hori zindotin publiko, baina ze falta... Ez da spoilerrik. Noiz publiko bizu gau. Hau gaur bertan. Bale, hori zindot esan. Baina egon nabi, ekainak hiru uste dela. Vale. Oso no, bueno, igual norbaitek ezpadaki edo kultur rolan motz azalduta, zer dan? Bale, kultur ekintza da talde bat, hasi ginela oin dela 10 urte oina pandemiak ez ditan baramaika dien, junto ginen arrasateko hainbat pertsona musikakin da kulturakin lotuta neko saltzeruak, batez be gaztetxin ibilitzakoak isadanok, lehenau, eta pentsau ginen herri honek behar zagoela kultur eskintza gehiago, eta hasi ginen ostegunero, gaztetxien, urritik maiatzera bitxartien, etxeen gaztetxien, normali kontzertuak, baina beste kultura emanaldi batzuk izan nahike. Beti gabeko 10etan, beti puntual, beti talde bakarra, eta oin dela gutxi arte beti 5 euro. Mantendu dola 9 temporada. Eta oso ondo funtziona da, gisa esan hasi ginean aprobetxau da pintxopoteon eguna, bueno, a ber, jentien gantxetan dan, gaztetxeei de bisibile demonez, nik uste dut guk jarri genke medaiatxo badala, jente asko deskubri dola gaztetxea kulturei esker, jente nausixaua, eta esan dela, guai da, igual noia zapatuen ikustera ez dakizer, eta gente media izaten dela nausixaua, baina, bueno, horako espazio da nondako die, erabiltzeko, ez? Eta hori, eta izan da, arrakastatza talde asko pasau die, komodua da taldienako batzen ostegunak, ze jirak aprobetxetan dabe, talde haundi batzuk betorri izan die, eta guztetan jaku gaztetxea zelan da, guztetako zelan funtzionetan dugun, eta puntazo izan da, egon da kepa jonkera adibidez, ez dakit, egon da talde estrangero asko, egon da bere txarrak, egon da jente asko bai, eta saiatu gara nahiko anitzak izaten. Estilo de neiza roka eta punk roka eta olako gauzak, ez hoi, sino punk roka eta egoten da bastante presentes, rock gitarrerua. Eta, bueno, ipatu dugu pandemia, dana gelditu dela, eta, bueno, aurreko urtean ekimen eta kultur programa asko eta asko egon die geldi. Seguro pentsetako eta hartzeko tarte asko egon diela, ba izan modu individual baten edo taldian barruan, ez? Ze ondorixo ero esango zeuke atera dozula geldialdi hontatik? Esango zeuke kultura eta musika ulertzeko modua edo aldatu dela, ero antzera jarraitzen dugula? Niko inarrixen esango nuke batez be, igual kilometro 0, eta gertukoa konsumiru balora hori apur bat, plus bat egon dela, lehen esan duten Amazonen arira, ez da? Nik uste dute apuro baloretan dugula gehiago gauzak, urbilekuak, ez? Hori erose gauzetan, kulturan, konsumuan, erose gauza. Gero nik uste dut ikusi dela kultura zelako garrantzia daukon, ez? Artista asko bere etxetik, eta bate benien zehoz, egon dela protaguzo eurekiko, ez da bez jaso horren truk, ez? Baina, bueno, horbe ikusi dela jentia baloretan dauela, eta gero zoritxarrez baloretan dugu gauzak ez dauzkagu nien, ez? Eta orduen jentien bai, ez dira, tal, ez? Jo, behar dugu, tal. Hori izango esan nik uste irakurketa handixena, gero paradogikoki, hoi momentuen egoten dien kontzertu eta emanaldi geixena die bertako gentiena, ezin da jirai, bueno, ezin da, utxi batzuk badabiz, baina eta orduen gabiz ezautzen bai zer dauen bertan, ez? Bueno, harrik ukileke baliua, baina egizia esan kultura esparrua lehenbe oso makalba eguen, ez da, hortaz bizitzia horretik bizirienak ez bakari musikarixak, izan daike teknikoak, izan daike promotoriak, izan daike diseinadoriak, hori dana fabezile urteten dien pandemia hontatik, egizia esan. Oso golpe gogorra da, eta lehen egongo bazin boi antes, baina lehen eusen ja bastante hola. Baina, bueno, berdan, artien gurpila jarraitzen dauen, eta guk urrian kulturekin hasi ginen esaten ginen guk ez da salboko kulturia. Baina guazen laguntzen, erruberia jarraitzeko modiruten ez. Bueno, a ver, ez dut dugan kriston reflexioan baina paso menos. Lehen aipatu zu, ez? Aurtengo formatoa desberdina izango dela kulturren, azteko hori, ostegunetik domekara pasau da. Zentzu baten publiko oso fidela erosaukotzela esan leike, ez? Ekiz jenteek oitxura bat erartu taukola, nahiz eta lehen esan duzu moren, kanpoko ekiz jente be etortzera animau izen dan, eta formato aldaketa honek zelan uste oso eragingo dagoela. Beste jende mota bat erakarriko dagoela uste duzu, ala igual lengo fan fiel horrek ero jarraitxuka gure etorten. Jo, nik uste dut, esaututen urrian zela hasi ginen eta izen zen apur bat olan, ze geuken aforo txikisa eta esan bete, batzutan bai da ez datuan ez. Eta esan zen zazin oso rarua, ez? Que bueno, gauzelako globo honen barruen, ez? Eta orden batzuk pentsan, igual ez hoi esen, baina ez dauten abiluragatik. Beste batzuk igual pentsetaben, sarrera gaztaute egongo ziela. Horren horregaitxik enguen planteau do, ez dakigu oso zaila da zertetia, baina planteau imeiana, reservak eitxia. Nahiz da gero ez dakigun jentean aitorriak izango dan. Baina, bueno, horrekin nio proba eta momentuz funtzionau dau. Publikoa, egisa da oso itxute goela jentia. Eta oso publiko fidela geukela, Bai duzen ez dakizen bat esatia, 60, 40, 50, etortzezela beti. Eta gero segun zer zen, etorri zien beste jente geixau, ez? Bastiagoa, kanpokoa, lo que sea.
Bueno, a ver, ondion gauzen fase de prueba. Gaur etorri die bastante fidelak zienak, eta gaur etorri da kanpoko jente ez ginela kontroletan bebai. Baina, bueno, a ver. Baina, bueno, egizia da, gaba zoritxarrez, gaba niko gure modu ofizialien desagertu dala, ez? Gero ja, bueno, ganeti dago, baina modu ofizialien desagertu da, eta kontzertua gabaz, moten da ja ezin dielain. Orduan, nik uste gero txipa gero eta geixo duko gola eguna bizitzeko, ez? Egunez eitzeko gauza horrek. Lehen, esan dozta baten batek, esan doztan personaje bada, baina batek esan doztan azten ziet bera ezetorrela hori frantzesena dala. Ganeti dago. Bueno, bai, nik ez dut, zoritxarrez, holako gauzetan hau itxuen bigarrela, eta zorionez adaptetan nik ezten dago, ez? Ez du pentsa bero betirako etorriko dala, espero digunez ez, baina, bueno, nik ez bida adaptetan. Eta jentia gaur asko eskertu da autorikan jentia. Eta da lehen gabaz ibiltzen za jentia, eta, bueno, a ver, ikusiko. A ver. Bueno, eta honezkero jarri gelditu da, urte asko dara jesula, taldiak ezautu eta euren inguruko lanketa bat itxen, hausunartzen edo. Zentzu horretan, ondari estatu geike talde berri bat ezautzerako orduan, faktore edo irizpide asko hartuko dituzula kontuan, eta sartuko zela, ez dakit izan letria, instrumentuak, estilua bera, eta, bueno, aipatu dugu, musika estiluak be aldatzen fan izen die, modak eta danadalakoa. Esango zeuke musikan munduan murgilduta ibiltziak eraldaketa horren lekuko izeten ero lagundu dotzula, eta maila pertsonal baten be, fansala deskubriruten musika mota desberdinak eta estiluak eta... Kaldera sakonak dira, Gube jarten garen nian. Bai, claro, artista esaten, bere esparruen. Esan binoko gauza, nik adibidez kuriosua da, ez dakizan bat urte kontzerta ikusten, baina instrumentoen eta ez da kontroletan ez, que va, tipo, ai da, ez dakizera, telekastero bat, eta ez dakito da, no sé qué, ampli, no sé qué, tal, ez dakit, ni beti izaten dut, eta nik ez joten instrumentu bat bez. Zotik ezi, musika instrumentoik, gainaz ez, mestoso joa inoz gitarri, ero. Nik inauen behin, udalaitz tabernan ingin performance bat, improvisauak guztiz, igoezen aixo zen biozu, da, bueno, bestik ez, bestela ez dut inoz jo. Orden ezin hasi inor esateko ez, instrumentua ondo, tal, bueno, ikusi nahi, jo, baterix horren estilo guztagata, gauza batzu bai, baina gutxi. Eta hori esan da, ja, Jonjata Perolia, zer esan hori batez be, bai, hori, hor sartuta egotiak, musika aldatu den moduan. Bai, esan minutun ez, horrekin ninguanak esaten lotuta, ni kontzertat ikustu tenien, bekeixen baloretan duten nola, ze sentiruten duten, ze transmituten duten, bai, benetan. Egon lehik talde bat esan joan nago esan txarra, baina transmituten bosta, esona muy así, como, hola esatia, baina hola da. Hola, eta talde bat izan lehik oso ona, baina esposta transmituten, pues, izten hau, ez, hotz. Eta hori askotan da, adibidez, basauen talde bat bizkaikua punkixa, punki, gainera, ekarri ginula bueno, erritekoen omenaldi batera, ditxin ginen bihurtuti behin, neskia iratxe, nasakoetan zan taldea oso punkixak. Ez dakit. Ba, joder, kizun, transmititute zoztin asko, eta niko musikalki niko limitauak ziren, baina asko goztarratan. Eta gero, esan dozta eso, galderari jarretxu eta, gaur egun, murgintzia... Joder, ez goratzen dut, argian idazten hauen astero, idazten hauen egun baten Michel Duko disko bat iguruz, dala Robin Ibilzan, eta ben, Karolin Filizan Michel Duko, beste daten idazten hauen Greencore talde batena, eta beste da guztagatan hori, porque esan, tipo reto, holako talde bat hartu eta kritika batein, eta gero argian berakusteko, gauza ezberdina dauzela. Eta gero, murgiltzia, lehen ez da aditu, nipetizatu aditu, ez hainbeste talde dauz, ez dala posible, ez bakarra zatu ez talde aditu. Baina talde asko dauz, eta talde interesantia dauz, eta gero adibidez, ni naiz eta neiko rockero izen, rockeroen barruan sartu nike post-hardcorea, sartu nike hardcorea, sartu nike popa, igual, saiatzen az beste gauza batzuk entzuten, eta adibidez, ez dakit motuna propaganda biotela, baina iguindela gutxi ikusi nitxun dupla, ikusi nitxun bibider baten San Andresen kontzertu surrealista hortan, eta no gauzen como zer da, eta nun gauz eta zer, baina gero ikusi nitxun dela gutxi bergaran, seminari zuen, eta pentsau jatan kriston jarrera daukela. Ez da nire estilua, ez da zen, baina bi pertsone bakarri, betetzen da bezena izora ikusten ditut, benetan, diela oraina edo etorkizuna, ez? Zeia rock and rolla ez da, jente gaztiak ez da bentzuten, ez da zuen, entzuten rock and rolla. Bueno, igual batzuk, por proximidad, o lo que sea, baina, ez da bentzuten rock and rolla. Dipai, baina, bestalde, eta apur bat, gure ingurura begiratuta bebai, musika konsumiruteko moduak erabat aldatu gela esan leike. Gaur egun danamoruen musika bera nahiko bateko abilakatu dela esango duke. Ez dakit gutxi die talde baten disko bat osorik entzuten dauen gaztiak, ero letra ibidean moduan erreparatzen zienak, adibidez. Konpartiruten dozu ikuspegi hau, taulan bada,
ze sentimentutatik bizi duzu? Igual penaz, ero beste barik, errealitatea aldatzen doen nenean, onartu jarreko zer dala uste duzu? Nik uste errealitatea holan dala eta onartzen bidala, ez? Nire, bueno, lehen bai itxen gino, nire goratzen ez lehoko viniluak zedeik etzauen nien, ba, igual nire lagun horrek grikek eta ekartze bala, nire goratzen ez Jingo Eluntz, ez da izatu zen, talde bat Berlinekoa, espaldikoa oso guztoko dauketena, ba, goratzen ez nire etxeko salan, nire etxeko gurasoen etxeko salan, tokadizkoan onduen, ekarri diskua, biso jarri, biso butakan, eta letrak begira, eta esaten, zer da besten dagoena, neska bat mutil bat, oso agotz berez isaduko Ibon Duxburg, tipa aleman bat. Eta, horre gauzak, ez da, letrak inglesez ziren, gainera inglesez ezkekigun. Bai, badai holan momentu oso holan, ero bada oso tipiko esatia, gentia, esabaltzen dagoela kakatu, eta betxi irakurtzen da, nire nazen besti irakurtzeko letrak. Horrekin lotuta, kontonik anekdota bat, argian idatzi izan denporan, letra ibekasun dinotzen, batez be. Eta goratzen azbeia, anestesian disko baten letrak irakurtzen, eta jode, eta Mikel idatzi notzen, Mikel anestesia, eta joselako letras, jate, bale, kriston lan hartzen du letrak lantzen, eta gero jentiak ez dut azoek azoipe eitzen. Eskertzen dotzut, eskotan ez dutzate moten. Eta gero, nire motazena penia bakarrik, gaur egongo gaztiak, igual ez entzutia diskuak, ero entzutia kantuak suelto besti barik, da galtzen da bezala gauza bat. Igual entzuten dabe kantu bat talde batena, eta ez dakiz exactamente zeinekin jauen. Eta ez dakiz zeinekin jauen, ez dakiz igual horrekin zauela gero beste gauza bat superpolitxa. Hori igual botatzen du faltan. Bestia, diskoak ez entzutia, letrak ez etxiak azoria, bakitzak itxen da gure dauena. Baina pena bada, igual jakitzen mozo jo, izen da, ez dakizen musiko, eta horrekin dago ez dakizen, investigo apur bat, beste disko dago oso hona da. Hori, oin ez da bentzuten diskoak, kantua guztagatzu eta jazta. Bai da bakarrik. Investigau zeinkela gehiago, ez? Gustoko duzun gauza bat, igual dauko gauza gehiago. Baina, horretako da Spotify, ez? Ez da, gero ya ze vinkulazio eitzen dutzen beste talde batzukin, eskalo. Nik batez behintzuten do, kotxien, adios, nik kotxien oin entzuten do kasetak. Ez da rollo friki. CD-a berixau jata, eta orduen kaset mordoa dauzko, eta kasetak entzuten. Gentia flipa ditxan, zertzen, que guai, kasetak, digo, a ber, eske, CD-a berixau jata, ez da ninguna pose. Eta gero etxien entzutu batez be viniluak. Bai, komodo dauko, eta CD-a be daukotizman bat, baina ez da batean gauza handirik. Eta Spotify ukinan kontu bat, galdu noen kontraseina, eta oindala oso gutxi, rekuperau nauen kompost taldia, txarraketan jabena. Baina txarraketan jabena, CD daukot. Ez dakizenan sartu nintzen berriz, eta entzuna gara, baina ez da, horra arte. Es un poco bicho raro, Spotify aukera asko moten bitxu, egizia esan. Erabiltzea di erabiltzeko. Drogak moduen, dana da segun zela erabiltzen dozu. Eta, hortik pixkat tiraka, kontuan hartuta, justo kultur ekimenetan, zuzeneko musikan alde indozuela azkenian, ez? Ze percepzio esango zeuke daukola jentiak zuzeneko emanaldixen inguruan, ero, azkenian hori aipatu dugu Spotify dana dagoela eskuragarri, eta badaz batzuk, ez? Kontzertu bat ikustiarren 10 euro ordaintzeko prest ez da zenak, eukitza... Hori, aldiberian gainera dau pixkat, hori, badau Spotify eta jendeak esaten da hori, baina aldiberian sold out da azken aldixan geixen ikusten da anunzioa, ez dakit, ze da gaur egun zuzeneko musika, ozelan ikusten dozu panorama... Bale, lehen esaten nagoen, adibidez lehen ez, YouTubeik etzauen nien, arrizketan ginoela geixau, eta hori igual teorian arrizketan nagoela jentia gutxia. Bai egon da epoka bat, igual emotezala, jentia kontzertutara joetezala, más bien giroagatik, o parranda itxera, o ligetara, pero dana alako, ez, musika gati baino. Adibidez, arrakasta ondixea dauke festival ondixek, ez, festival ondixek o topagune batek. Naiz da topagune batek komponente gehiago dauzkon, ez, ez doi bakarri jentia parrandara, jongo da, bai bere ideologia gatik eta gauzen gatik. Zentzu horretan bai emoten da, baina gero momentu enten pandemian adibidez soldauta bihurtu da, ez bakarrik berretxarrak ez da, esagoan nien, baina bihurtu da como marka bat. Aforo txikisa badi, baina nik uste dut badauela nola baitxeko iratzartze bat jentien aldetik musika puro baloretako berri, zuzenekoak, ez, bilen esan duguna, jentia baloratzen dugu gauzak ez dauzen nien. Eta ez, da orduen, takit, horregatik, egizia da igual ez dauela 80ko markan, o 80ko markan, neuen grin hori, ez? Kontaliak ikusteko, ero diskoak erosteko, gareixak aldatzen dilako. Baina, nion dien bai kornaz. Nahiz da, igual jentia gure ikusi dupla. O gure ikusi, ez? Beste gauza bat gaur egungoa. Ederto, eta ja bukatzeko, gonbidatu danei gemuten zaukeria entzuliei gomendio txoren batero itxeko. Danetik urten izen da izen liburuak, ez dakik kaso honetan musikakin lotutako zoze izen laike, beste komentau duen zozere hilotutako gomendio txoren bat.
lehen jot lehen gomendio eta apostasiana, ez dut esan nola nahin zabal, baina apostasia da Elisako zentzoti borretia, nire gomendio bada, ez? Zuek igual ez, baina ez hauze bautizauta. Ni baino da Vale, zuen erdineko jentia ez da egoten, ez dut, nik Elisa ulertzen dute negozio priba bat moduen, errespetatzen dut, baitzu lagunak sinistuna diela, oso ondo. Baina, nire gomendioa da, esko suertan sinisten, bat gutxi bizetia, beste handi ez dakiz eman milioi estatuan, ez? Eta diru laguntzak eta hori bat, nazinatu horrekin lehen, beste bat Amazonena, nik uste importantia dela, komodu eixea gara, eta hori problema bada, eta errezena da etxetik eskatzea, baina konstienti izan gaitxezen, negozioa asko pikutara joan aldiela, eta momentu enten ikusten dugu, solako krisiak zerrien. Eta Amazon datorla beste balore batzukin, beste historia batekin, eta nik uste kontan hartzeko dela. Hori bai, eta gero konsumitzeko kultura, eta importantia kultura, bakoitzak gure den formaton irakurri, entzun, ez dakit, ilustrazioak, gauza. Eta gero esan binagoan, pandemia gara jauetan, nahi luze joda bonek, eta jente asko bilotuta dau, jente asko ikututa dau, jente asko ez, baina saiatu gaitxezen zirrikituak topetan bizitzeko. Ez importantia da, gure biziposa topetia. Bat, topoko dau mendira joeten, auke ja mendixen uste dira niko agotauta dau beste mendi. Topoko dau marrasten, beste batek kontzerta ikusten, o beste batek ez tekiz erretxen, baina bizi gaitxezen eta aurre deigun, ez? Honite bai. Hori da, apur bat. Ederto, hoxe, gure partetik eskerrik asko berriro. Hori, eskerrik asko, eta, eskerrik asko dago zuri bai entzule. Eta hurrengora arte. Seguei, placer bat izen da. Zondo. Era arte.